Oriako Limusin taldeko txirrendulariak pistako denboraldean murgilduri daude, buru belarri, neguko prestaketa moduan. 9 asteburuetan ospaturiko lasterketez osaturiko Gipuzkoa trofeoa, emaitza bikaina lortu dituzte, eta bertan etorri da taldearen lehen podiuma ere. Azken lasterketara, sailkapen nagusian lider moduan iritsi zen Maia Mondaren Ibartarra, naiz eta azken asteburu honetan urduritasunaren erruz 3. Postuan sailkatu. Honetaz gain, txapelketa honetan zehar, lehenengo 3 sailkatuetan mantentzea lortu du eta bere maila onaren seinale Gipuzkoako Federazioak Burdeosera eraman zuen lasterketa batzuetan parte hartzera. Bertan, Danesa proban lehen postua lortu zuen eta puntuazio proban berriz 2. Postua. Neskei dagokienez, Irati Astarloa kadete mailara pasa berri da eta bere lehen urte honetan 9. Postua lortu du. Naia Gabilondo Donostiarra Oriakon sartu berria da, bera ere lehenengo urteko kadetea eta 13. Postuan amaitu du txapelketa. Mutilei dagokienez, kadete mailan lehen sailkatua Aitor Zurdo izan da, beti lehenengo 10 postuetatik gora mantendu dena. Bere gandik gertu Unai Iribar zegoen, baina hainbat lasterketetan ezin izan zuenez parte hartu, honek punturik ez lortzea ekarri zuen eta 26. Postuan sailkatu da azkenean. Jon Gorostidik bestalde 10. Postua lortu zuen, Asier Aiertzarekin batera, Telmo Gartzia 19. Postuan sailkatu da, Jokin Odriozola 23. Postuan, Manex Irazusta 29. Postuan eta Eneko Arresegor 36. Postuan. Juvenil mailan Oriakoko gehiengoa lehen urtekoa da, baina hala ere lasterketa oro borrokatzen jardun dira. Aitor Irazuk 19. Postua lortu du, Xabier Kontrerasek 23. Eta Asier Arozenak berriz 24. Postua. Amaitu da Gipuzkoako torneoa, baina honekin ez da pistako denboraldia amaitu. Datorren asteburuan, hilaren 26an, taldeen arteko Gipuzkoako kopa ospatuko da. Eta otsailaren 1 eta 2an, pistako Gipuzkoako txapelketa.